jogurrak, gero ere latak, bai. Matamoskas, potia, tetaurrikak, Goiarak eta platerak, merendonatan erabiltzen direnak. enbaseak, Coca-Cola potik, kolakau potik, txampu potik, suavizantium potik, matamoskas, enbasak botatzen dire, Bai metalak, zerbezazko latak, aceituna lata, hartua, ardo botella bat, ustez. Papera urdinin. Papera. Papera urdinin. Hori paperako urdinin. plastikozko bolsak, goxoki paperak behar dire bota urdinera eta plastiko goxokiena horira. Zerbaitola, batz badaude borobilako ja. Kaietazko, plastizko papera. Bai? Zerbaitola. Kontenedore horiek aurkitzen dire elizan onduan. Más o menos. Botila bat, adibide, botila bat da plastikozkoa dago nahi bilia eta hutsa, eta da gelditu botila berri bat bezala. Reziklatzen alda. Ez mekutxa bat, eta plastiko puske bat ez, hau. Boltsa bat, ustez, eta zakarrontza. Gizante potia ere. Zantia? Zantzizai. Eta gero barreneko basura erabiten du kamioi batek. Ez dire mugitzen. Hartzen du nikan kamioiak botatzeko basura da. Ere ez dira utzi barra plastikuk eta zuaitzetan do landaren ondun infektatzen aldirelako eta hola oxigenoak galduko ginulako eta jende gehiago zen. Do landarik hilko ziren eta oxigeno gutxiago izango genuen eta hori ez da bat. Birziklatu. Birziklatu. Birziklatu.